Dantzak guk arabiak eta bisok. Zemat urtea, zemat. 10 urteaz guk egin bisok Marik eta bisok errebarregok konkurso urte egin zagoen galien behin. Baina nire garbizioak nolentxe tardak, esan nahi izan Txartala baten, dantzan azteko egiten gauzela. Baina ez, geixeu. Hone bestak handia zarrorrek, oine dana egila dauz, horrek granofono bat eguen. Hone altaboz honen. Bai. Da handak jokun egiten hor, da guri pitozkun granofonua, da guk 10 urte egin zen, dantzarik egin, dantzarik honenak. Bazetan egiten antxek egin dantzak guk. Zeu zen ilusinua, ez da? Bai, dantzak orten ami, amak guri zenbat mongo eskumat diru ezin emon, dantzako bez, da lehen hau, argintan meko bero beke ben. Bai. San Eustinen mo bai, San Estebanen mo bai, da gero barrio kalien meko bero beke ben. Dantzan egia ezan de balde. San Eustinen Oin de balde egin ez da gura. Dalen bau. Da nien kobro beke ben dantzan egia, kalien mo bai, da amak emozta zen txake herrien ematero bi, da beste ja mostan bosten pesetak egun mostan. Baina hau ez eizu kanbixau, hau ez eizu mesez kanbixau, algo zu bintzen, terri horra joten ez postu. San Eustinen gaztanoan dantzarago diru hoi, dela hor etorri nien osabia, Juan Norgoitio eleiak, arkalazu bikiain osabagin gixekuak, ni gixekuak dantza askeiot, asko baina. Pedalekoa, isekoa pedalekoa. Eskotu, ni baino gero izan gixekua, da, elor etorri, da, atxilarra, ondio bizide Eduardo, da, venga, txiktoan emisiuta hona, da, ez txean esik, zer bat da, gogozkaz etxebat. Gogozkaz etxebat. Aixe kosten bestak gabizitaben, etxe da.